Nola espero zenuten Beizama? Ze, karo, existitzen zunik zenuten jakingo? Beizama? Hori... Ez. Ni, de hecho, hori gu baserri baten bilagen bitzala, aurrena mapan kokatu behar izan nun, Beizama anuntzeon, enekin noan entorren. Eta, nik ez nakan inongo espektatibarik ez dare herriarekiko, orduan, dana izan da deskurrimendu bat, osea, ez da izan, ez, espero dezula zerbait eta bat egiten du espektatiba horrekin edo ez, baizik eta, bueno, hau dao. Eta gero, niretzako izan da baita ere, herri bat asko aldatzen jundana ere bai, urten poderioz, jende berri asko etorri dalako bizitzea, eta horrek eragin du, ez, dinamika berriak nik uste sortzen momentu batzutan ere bai. Bai, baina nik uste baitziarrek esan duenakin bat natorrela, egia da, ez tezunean esagutzen eta ez dakizunean ze izango dan, orduan, espektatibaik ez tezu sortzen, hoi da, jutezea deskubritzen, esagutzen. Lagunen artean, kanpotik etorri izanetako bat Itziar izan zen, eta Itziar, niretzakoen lagun hon bada. Benetan harreman ona da, eta azkenen babes bada herrin horrelako pertsona bat izatia. Bi alaba ditu, nire alabankirako, eta azkenen horrek ere, herria eraikitzen lagundu duen, beste pertsona bat, eta gainera, zorionez, ondo konpontzen gerana, ez? Akordatzen naiz, noiz lehenengo aldiz zurekin, noiz topo inu nola hitz egin da. Akordatzen naiz izan zala, bilera bat, euskara ikasteko ateazan deialdi bat. Bai. Eta orduntxe, gorkak ezintzun, gorka puntatzu. Egia. Gorka puntatzekotan, berak ezintzun ez etorri, orduntxe nia sandientzan, eta zu aurduntzen dela Nikolez. Ai, ama. Nikolek 11 urte. Martxon 11. Baina egun hortan hori, uste lehenengo aldia itzein gendula, nolatan zu euskeraz ikasi behar zen dula, euskeraz, Ez, baina nien nintzen ikasi behar zen. Claro, horreatik hori izan zen nire galdera. Aitzakia, itzeiteko. Bai. Beitu, ni hortaz ez nahi zoroitzen. Karo, kolektibo hortan, Madridtik, hippie estilon, begiradak, ez? Hori sumatuko, ze hori sentitzen da, azkenen begiradatan, eta zean, baina nik usteet jakintzutela egokitzen, eta herritar bezala, oraindik hemen jarraitzen dute, hemen daude, orduan horrek zerbait esan nahi du. Zailtasun guztien gainetik, merezi dula, ez? Merezi izan dile. Herri txikian ere, badaude, igual herrian gutxi atera diranak, ez? Adinean aurrera doazenak, iritik datorrena ere, askotan, igual pentsatzen dute datozela, hemen mundua salbatzera, ez? Eta kalekoak erakutsi dezake, gauza asko erakutsi ditzake, baina baserrikoak ere gauza asko erakutsi ditzake, ez? Eta orduan nahiago dut, denak zea berdinen, azkenen elkar laguntza baten bizitzia, eta nik uste hori herri txiki hontan behintzat lortu degula. Igande goizen tantzasoka egintzan. Eta niak horatzen naiz, zuek, ez dakit, zure gurasokin o gorkan gurasokin edo, etorri zinatela hemen, eta plazazion baliatuta bezala, eta dantza intzan, eta zuek, eta klaro, zuek zinatela etxagarritaz etozen bikotia. Osea, que hortxe... Baina, hori izan zen... Egongo zan karnaza, momentu hortan, Ez dakit, ez zan, nik ez dut bizi izan... Azkenen berri batzuk bezala. Herriak zetozen berri batzuk bezala, eta zuetasun, etorri ginean, San Pedro egunean nire gurasokin. Zure guraso. Eta koratzea, guaitak nola esatezun, hemen txakolina, zuk ustezu, esatezua. Ni pedazkotan du daite, posible izango da, baina alegina ikaragarria itegu, baina. Baina, behare alaixe etorri zan, behare kaletik etorri zan, eta bagina bat kontu eta historia itu berri izan zituen, bere... Posible dela, ikusten da, posible dela, badara mazki urte batzuk. Ez te faltat botatzen, nik ezagutu kaleko bizitza, konsumua, baina ni hemen asko zorientxe gora. Gutxiokin, baina ez te faltan botatzen. Inigok eta Itziarrek herrira etorri izanak, Beizamaren etorkizuna bermatzeari, azken baten apustu egin dute lanerako, bertan lan egiteko,
bertan baserri bat berritu eta baserri bati bizitza berri bat emateko, ez? Ez dakit gehiago eskatu daiteken herri baten, ez? Apustu berdina egin dugu, apustu izan da, beizaman bizitzia eta beizaman bizitza sortzia, ez? Bizi eta bizitu esaten denik. Bizi beizama eta bizitu beizama, ez? Azkenen, hori da nire lema. Country roads, take me home.